beste batentzat, ez da, bai? Gure arreta deitzen du zerbaiteko horreta. Eta orduan egin behar dugu, euriak harrapatzen ditugu bezala, bai? Ideia hori guretzat harrapatzeko. Gero horrekin historia bat esmatzeko edo jolasteko, ez? Bai? Liburua bakarrik idazten dituzu edo nagusienak ere? Begira, idatzi ditut nagusientzat ere, baina gutxiago. Gehiago idatzi dut umeentzat. Halako txikientzat, bakarra orain. Bestea dira 8 urtekoentzat, 10 urtekoentzat. Gero azaldutuko ditugu, nahi baduzu, zeintzu diren besteak. Jakiteko, hurrengoan irakurtzeko. Idazle izatea gustatzen zaizu? Begira, beti gustatu izan zai, irakurtzea eta idaztea, bai, txiki-txikitatik. Hori izan da niretzat jolasik gustokoena. Eta hori egin izan dut beti gehiago edo gutxiago. Eta idazle izaten hasi naiz, nagusitan, bai? Ni txikitan irakurtzen nuen eta banekien hori gustoko nuela, baina ez nituen idazleak ezagutzen, ez nekien idazle izatea zer zen. Baina jarraitzen nuen, nire gustoko jolas hori egiten, idazten eta irakurtzen. Eta denborarekin, hori egiten, eta ikasiz, eta gerotako gehiago edukiaz, nik idazten dudana laguntxoekin konpartitzeko, eta hori egiteko bidea liburuak egitea da, poliki-poliki idazle bihurtu naiz, bai? Zenbat denbora egin duzu liburu hau? Liburu hau idazten zenbat denbora eta beste liburuak. Ez dut jakiten. Niretzat jolastea da idaztea. Zuen jolasten ari zaretenean apuntatzen duzu gaur ordu bete ibili naiz jolasten eta beste egunean 2 eta gaur bakarrik 5 minutu izan ditu jolasteko, ez da? Nik ere ez dut apuntatzen. Baina pentsatzen dut aste batzuk edo hilabete bat hasi eta bukatzen dudanerako asko zuzentzen dut, berriro irakurri, gauza polit bat bururatzen bazait historia honetan sartzen dut, bai? Orduan, egunez egun joaten naiz historia politago egiten eta ni nahi dudan hori kontatzera iritzi arte, bai? Jartzen du azalean, Maribel Aiartza eta Aitziber Alonso. Aitziber Alonso aukeratu nuen, historio bat bukatzen dudanean eta argitaletxera bidaltzen dudanean eta argitaletxekoak esaten didatenean Maribel gustatu zait eta liburua egingo dugu, orduan hasten gara liburua egiten, baiz? Lehenengo gauza egin behar duguna da marrazkilaria aukeratu. Nik historioa idatzita daukat, baina marrazkia falta ditu, orduan. Euskal Herrian ditugu marrazkilari asko eta oso ona, hemen ere bai, seguru badagoela marrazkilariren bai, bai, ez da, gustatzen zaizu. Orduan, segun nolako historioa idatzi dudan, ikusten ditugu marrazkilari desberdinen marrazkiak, bakoitzak badauka marrazkiak egiteko eta margotzeko estilo bat, kolore batzuk, bai? Orduan, aukeratu nuen Aitziberren koloreak, ikusten dituzu alako salmoiak eta berdeak eta alako kolorea nahi nituen historia hau kontatzeko. Azkenean marrazkilariak kontatzen du nik kontatu dudan historioa, nik hitzez kontatzen dudan historioa, berak marrazkien bidez kontatzen du, bai? Konturatzen zarete hori liburuetan, ez da? Ez dira apaingarri hutzak, bai? Marrazkiekin ere marrazkilariak egiten du bere historioa. Nik ez diot esan, ez? Hemen arrainan nahi ditut erakutzi edo palmera bat, edo berak irakurri du nire historioa, eta berak egin du bere erara kontatu historio hori. Guk liburuak irakurtzen ditugunean, egiten dugu gure pelikula buruan, ez? Irudiak ikusten ditugu, nik bai bintzat, eta idazten dudanean ere bai. Eta Aitziberrek bere pelikula ikusi du, bere irudiak ikusi ditu, eta haiek egin dizkigu, gero liburuan ipintzeko. Tik jarri diozu Izarra izenburua liburuari? Esan dizuet hasieran Izarro dela nire logatxo nagusia, eta orduan berarekin pentsatuta asmatu nuela historioa, eta orduan bere izena jarri diot, bai? Eta Izarroren Izarra jokatzen du pixka bat hitzekin, eta, Noiz hasi zinen idazten? Zuek idazten dituzu orain idazlanak eta ipuin politak eta baietz. Nik ere, bai, ikastetxera joaten ditzenean, eta hori zen nire gustoko deberea edo, bai, etxeko lana,
esaten zuenean irakasleak ekarri ipuin bat astelehenerako edo nik bat ez 3 idazten dituen, bai? Jolas moduan egiten nuen, etxean lagunekin ibiltzen ditzenean, lagunekin, baina gustatzen zitzaidan bakarrik egotzea ere bai batzutan, orduan, etxean bakarri nengoenean, beti nengoen idazten edo irakurtzen, orduan ipuin batez, igual 3 idazten dituen, eta nagusitxoagotan ere bai, idazten jarraitu nuen, batzutan lehiaketetara bidatzen dituen nire ipuinak, sari batzuk ere irabazi dituen, orduan horrek animatzen zaitu, gehiago idaztera, gero eta gehiago egin gero eta hobeto idazten duzu, gustura zaude, bakoitzari gustatzen zaion hori edo kirola edo zein gauza egiten dugunean posi sentitzen gara baietz. Niretzat hori zen idaztea, jarraitu nuen, eta gero, nagusitan, liburuak egiteko pentsamentuarekin, idazten jarraitu dut. Eta idazten jarraitzen dut, ideia ditudak bitartean, idazten jarraituko dut, zuetzat. Ez, deno daukagu imaginazioa, eta umeok daukazuen nik baina askoz gehiago. Egin behar duzuena da, horrekin, gimnasia egin, irudimenarekin gimnasia egin. Adultuak ez daukate imaginazioa. Galtzen usten dutelako, galtzen usten dutelako, nagusitu ala, gure lanekin eta gure beste historioekin, ez dugu ariketa egiten irudimenarekin, gauza serioetan eta beste gauzetan ibiltzen gara, eta gero hori agortu egiten da. Ez da idazle izateko, edo aktore izateko, edo olako jende gutxi batzuentzako bakarrik, irudimena da bizitzan edozein lanbide egiteko oso lagungarria, Umerik balduzu eta beraiei historia eta kondaiak kontatzeko hasi aizinen idazten edo zergatik idazten duzu. Ez, begira, baditut umeak, nire umea ja nagusia da, 40 urte baino gehiago ditu, baina berak baditu neskatxo 2, 7 eta 4 urtekoak, eta bat esan dizuet, Izaro dauka izena nagusiak, berak 3 urte zituenean edo idatzi nuen hau, baina nik asko lehenago idazten du, ni 8 urte nituenetik, zuen bezalakoa nintzenetik idazten ditu nire ipuinak eta nire gauzak. Orduan, hasi naiz idazten, nire jolas gustokoena zelako, nik historioak asmatzea, baina idatziz gustatzen zitzen, badakizue, historioak asmatu aldirela beste modu askotara, asmatu eta agertu, bertsolari bat entzun duzu inoiz, edo igual bertzutan egiten duzue. Bertsolariek, fijatzen bazarate, historioa kontatzen dituzte. Horrela batean asmatzen dute historio bat. Zinema, pelikulak ikusten dituzue pelikulak. Pelikula batean, historio bat kontatzen da. Ikastetxetara etorri gabe eta. Badakizu zer egin duenik, denbora guzti horrekin, ezin nuen beste lanik egin, oso zoriontzu izan nintzen, badakizu zergatik uste duzu. Denbora guztia egon nintzen irakurtzen eta idazten. Eta badakizu ezer, 3 liburu idatzi nituen. 3? Bururatzen zaizkizu historioak. Historioak. Lehenengo txinparta bat egoten da, ez da? Nonbaiten ideia txiki bat, bururatu behar zait, kasu honetan, nire hilobari den omenez edo berari eskeni nahi hori historio bat, eta hasi nintzen bere izenarekin izarra eta ondartzara joatea gustatzen zaio, eta orduan, hor ondartzan hasi nintzen bere historio baten bila, poliki, bai? Ondartzako historio bat bada, ondartza batean kokatuko dut, pertsonaia bat asmatuko dut, kasu honetan Izaro, banekien, nire hilobatxo horrekin gogoratuta, neskato bat izango zela. Izena ere bazuen, eta bidali nuen ondartzara, eta poliki, elur bola bat nola egiten dugu haundia eta haundia, elur gehiago gehituz, nire historiak horrela joaten dira, azten dira, ale txikitxo bat, garo txikitxo bat, eta joaten naiz hor hitz gehiago sartzen, ideia polit gehiago sartzen, ipuin haundia egin arte, Zenbat liburu idatzi dituzu? Begira, 9 dira, liburuak idazten hasi naiz 40 urtetik, nagusitan, 2010an egin nuen lehenengo liburu horrean,
Ba, azken, zenbat urte? 2010an bada lehenengo liburu, gaude 2025an, 15 urtean, ez? Ba, idatzi ditut, 9 liburu eta 7 dira umeentzat. Begira, kontatuko dizuet. Izaroren izarra ezagutzen duzue. Gero, beste bat irakurri nahi baduzue, Mara eta izar saltzailea, bai? Izarren kontuak eta... Utziko dudazu, liburu guztiak kontatzen? Bai. Gero, Jauregiko sekretua 10 urtetik aurrera, bai? Beste historio desberdin bat, herri txiki batean gertatzen dena, hemen lagun berezi bat agertzen da, eguneroko bezala idatzita dago, esaldi laburra dira, bai? Eguneroko bezala idatzita dagoelako, armiarma parapentean da beste bat, oso desberdina, abentura liburu bat, armiarmekin eta inurri txikiek kontatzen dute historio hau, bai? Gizakiak nola ikusten gaituzten, asko gozatu nuen liburu horrekin, eta batez ere asko ikasi nuen inurriei buruz eta armiarmei buruz. Ze ordura arte zer nekien, pixkan molestoa direla, ez da? Zanpatzen ditugu, eta baina nik ipuin bat idazteko ikasi behar dut. Armiarman nolakoa diren, zer jaten dute, nola mugitzen diren, edo inurriei buruz berdin, bai? Liburuan sartu nahi ditudan pertsonaiei buruz jakin behar ditut, gauza asko. Orduan ikusi nuen armiarmak oso importantea direla gure planetarentzat, eta orduan, orain ez ditu zanpatzen, orduan ateratzen ditu lorategira edo, eta ibil daitezela. Monstro bat edukiontzian da beste liburu bat, monstro bat edukiontzian, beldurrak eta monstruak eta edukiontziak eta alako historio bat, marrazkilaria beste bada, desberdina. Pandemian idatzi nuen bat hau da, asteburua landetxean, hemen ja hasi nintzen ikasleak sartzen protagonista bezala, ordura arte, badira umeak, baina ez dira ikasle moduan agertzen, baina hemen ja ikasle talde bat irakasleekin bidaltzen dut landetxe batera, asteburu batean, eta horko abenturak, marrazkiak, beste marrazkilari bat aukeratu nuen, badago zientzia fikzioa ere bai, Santi Mamineko kobetan gertatzen da, bai? Orduan badauka historioatik pixka bat, badauka historiotik gehien asmatutakoa delako, eta zientzia fikzioa ere sartu nahi izan dut atal batean. Pandemiaren eragina igual, nahiko zientzia fikzioa ematen zuen. Eta pandemian idatzi nuena da ere bai, Txirolo, hemen ja bullyingak ikaslea dira protagonista, gehi bullying gaia erabiltzen du, Txirolo da mote bat, ez izen bat jartzen diona eskolako batek beste bati, eta barruan dago beste familiako historio bat, eta lagunen arteko historioak, eta harremanak, eta gainera hau, gertatzen da Euskal Herrian, eta Barcelonara joaten da gero mutiko hori, eta bai? Nola irabazten da liburu bat idaztean? Egia esan, aberazteko ez dugu idazten, zer besteran pobre biziko gineke beti, hori baitu beste lan batzuk egin behar ditugu. Ni badaki gurasoak eta esaten dutela liburuak oso garestiak dira, baina idazleok ipuina asmatu dugunok, liburu honen hasiera eta oinarri guztia jartzen dugunok, euro bat irabazten dugu liburu bat saltzen dan bakoitzeko, bai? 10 euro ordaintzen badute zuen gurasoek adibidez honako liburu bat, liburu hau idatzi duenak, hau da idazleak, euro bat irabazten dugu. Orduan, pentsatu zergatik egin behar ditugun beste lan batzuk, 1000 liburu hilabetero ezin ditugulako euskera saldu, bai? Orduan, hau egiten dugu, beste lanak eginda gero. Zoritxarrez eta penaz. Horietik gero ez daukagu nahiko denbora, historio gehiago asmatzeko eta politagoak zuentzat. Baina horrelakoa da idazlearen bizimodua, bai? Idazteaz bakarrik bizi zara edo beste lanbide bat ere duzu. Erantzun dut hori pixka bat, ez da, beste lanbide asko egin behar ditugula, baina zorionez, nire kasuan beste lanbideak egiten ditudan gauzak daude lotuta liburuekin edo idaztearekin, bai? Argitaletxeari laguntzen diot adibidez orain etxetik egiten dut lan hori, besteek idatzi dituzten historioak liburu bihurtzen, bai? Liburua bihurtu baino lehen behar dituzte zuzenketa asko eta batzutan inglesez dauden liburuak ere bihurtzen dituzte euskaraz, album ilustratuak, marrazki askoarekin, eta zaindu behar da testua, sartu behar da testua euskaraz ongi marrazki horietan, eta laburtu behar da, eta testua konpondu.
eta horrelako lanak egiten laguntzen dut. Orduan, liburuetatik gertu. Eta beste lanbidea noski, nire senarra eskultorea da, eta orduan etxean daukagu arte lantegia eta bulegoa eta goza guztiak, eta nik hor ere idazlearen partea egiten dut. Txalo bero bat! Jauregiko sekretua seigarren mailakoek daude irakurtzen eta seigarren mailako bat nire anaia da. Bai, orain egongo naiz zure anaiarekin orduan egongo naiz. Jauregiko sekretua.